Ostatuak ez du saunarik, dutxa baizik. Baizik eta aurkaritza juntagailua. Kaixo lagunok! Saio honetan bi ideiaren arteko kontrakotasuna adieraziko duzu. Oporretara joatea denoi gustatzen zaigu. Baina bidaiatzeko modu asko daude. Nik adibidez, normalean, ez dut uztailean edo abuztuan bidaiatzen. Baizik eta prezioak merke daudenean. Eta gehienetan ez naiz hegazkinez joaten, trenez baizik. Zein da zure bidaiatzeko modua? Pilartxoenea ostatuak dituen zerbitzuez hitz egingo dute pilartxok eta bezeroak. Tori, 5. gela da zurea. Mil esker. Non dago espa? Espa? Bai emakumea, jakuzia. Barkatu, baina ez daukagu horrelakorik. Ah, eta sauna? Saunarik ere ez dugu. Lastima. Zerbaiten edo norbaiten gaineko informazioaren kontrasta egitean, esaldiak lotzeko aurkaritza juntagailuak erabiltzen ditugu. Esate baterako, baina, baizik eta baizik eta. Gogoratu, baina juntagailua bi esaldien artean kokatzen dugu, koma eta gero. Honela osatzen dira esaldi hauek. Lehenengo esaldia, koma, baina, juntagailua eta bigarren esaldia. Adibidez, oporretara joatea denoi gustatzen zaigu, baina bidaiatzeko modu asko daude. Edo, ostatuko bezeroak espa eta sauna eskatu ditu, baina pilartxoenean ez dago halakorik. Baizik juntagailua erabiltzen dugunean, konparatzen den bigarren osagaiaren bukaeran jartzen dugu. Eta normalean, lehenengo esaldia ezezkoa izaten da. Honela osatzen dira esaldi hauek. Ezezko esaldia, koma, kontrastatzen den bigarren osagaia eta bukaeran baizik juntagailua. Adibidez, enaiz hotel handietara joaten, ostatu txikietara, baizik. Ostatuak ez dauka espa zerbitzurik, dutxa baizik. Baizik eta juntagailua erabiltzen dugu, kontrastatzen dugun bigarren osagaia oso luzea denean eta honen ezkerrean jartzen da beti. Honela osatzen dira esaldi hauek. Ezezko esaldia, koma, baizik eta juntagailua eta bigarren osagaia edo esaldia. Adibidez, ez dut uztailean edo abuztuan bidaiatzen, baizik eta prezioak merke daudenean. Bezeroak ez du espa zerbitzurik erabiliko, baizik eta logelako dutxa erabiliko du. Lotu bi esaldiak, baina juntagailua erabiliz. Oporretara joatea denoi gustatzen zaigu, baina bidaiatzeko modu asko daude. Ostatuko bezeroak espa eta sauna eskatu ditu. Baina pilartxoenean ez dago ez espa, ez saunarik. Lotu bi esaldiak baizik juntagailua erabiliz. Ez naiz hotel handietara joaten. Ostatu txikietara baizik. Ez naiz hegazkinez joaten. Trenez baizik. Lotu esaldiak baizik eta juntagailua erabiliz. Ez dut uztailean edo abuztuan bidaiatzen, baizik eta prezioak merke daudenean. Nola lotu esaldiak, baina juntagailua erabiliz. Nola lotu esaldiak, baizik juntagailua erabiliz. Nola lotu esaldiak, baizik eta juntagailua erabiliz. Segi lanean eta hurrengora arte.